daukagu hasiera orain. Buenas tardes, vamos a hacer la rueda. Sail ofizialeko aita filmari dagokion prentsaurreko egingo diogu Jose Maria de Orbet goberarekin, Luis Pescador aktorea eta ekoizlea Luis Miñarro, eta badugu galdera bat hemen bigarren lerroan. Aurrera. Giovanni Tonen revista ez ere Italiakoa. Galdera oso simplea da. Izenburua aitak padre esan nahi du, ezta? Eta film oso personala da, eta bere semeari dedikatzen dio. Horregatik da, edo nolabiteko saiakera ere bada, niri saiakera bat iruditu zaiz, saiakera handi bat. Etxea simbolikoki, oroipen guztiekin, personaia bada. Hori aitatasun modu bat da, beste batzuek, ama erabiltzen dute. Arratsalde on denoi. Uste dut galderan bertan daudela gakoak, oso film personala da, semeari dedikatu diot. Neure etxean filmatu dut eta bertan egin dut halako bilaketa bat etxearen identitatearena edo nortasunarena. Eta aita jakina ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta non nahi aita simboloa da. Eta amaieran ere, badirudi irudiak deskonposatu egiten direla, aitak esan nahi du arbasoak eta oroimena. Niri asko gustatu zitzaidan zure lehen filma, La Linea Recta. Hitz egin genuen pixka bat, ezakik gogoratuko zaren, baina filmura beste gauza bazen zeren, eta hartan, en Linea Recta hartan, alako minimalismo bat zegoen, giza egoera baten oso ordezkaria dena, hemen pertsonaiak, zaina eta apaiz ez dira pertsonaiak baizik, eta bitartekariak baizik, diskurso baten bitartekariak maitasunari inguruan, heriotzaren inguruan, beraz ez dago halako pertsonaiarik, ez dago garatuta psikologikoki, ez. Begirada aldaketa hori, ez baita estilo aldaketa hori gauza kontingentea da, film honi dagokiena bakarrik, edo zulen lanean beste norabide bat hartzen nahi zara? Bi filmak oso kontrakoak dira, baina zain beste. Aurreko filma, La Linea Recta, funtsean hitz egiten du ezintasuna, gizakiaren zenbait misterio aurkitzeko orduan. Hartan ere ez zegoen inongo korapilorik, misterio bat zegoen hasieran eta amaieran ere bai, film hartan, film hark ez zuen ezer esplikatzen, ez zan esplikatzailea. Aita filma ere ez esplikatiboa da, jarraitzen du izaten, eta pertsonai hartan adierazten baldin banuen ezinezkoa dela. Gizakiaren misterioetan, honetan jada, pertsonaiak are minimalistagoak dira, arketipo batzuk dira, gutxi asko zirriborratuak, gehiago interesatzen zain materia espazioak, egoera emotiboak. Bai, askoz emotiboagoa da, baina hau ipui bat da filma hau, ez da naturalista, aurrekoa ordea naturalista zen, bilaketa desberdinak dira, antzeko gauza batera iristeko, baina bilaketak desberdinak dira, formari dagokionez. Nik bilatzen... Galderak ez dio ondo izen. Baina forma oso kontrakoa da, ni forma bat bilatzen ari naiz, baina forma berez agertzen da, ezin esan dezaken nolako izango den nire hurrengo filma. Egunon, zenbait galdera egin nahi nituzke, lehenbizikoa argitasunaren inguruan, etxea oso handia da, gela bakoitza desberdina da, eta ez dakit planteatu zen nuen hildo hortatik, zeren eta gela bakoitzak argiztapen ezaugarri berezia du. Eta gero, hormetan eta lehiotan, atetan egindako proiektzioak, nondik atea dituzu, zer dira irudi horiek, noizkoak dira. Eta azkenik, filmaren hasieran esaten den esaldi bat, ez dakit ongi gogoratzen dudan, baina da
historia mantxo pasatzen da eta denbora bizkor. Ezakit esan nahi duen, filma zer da, alako keinu bat edo? Bueno, 3 galdera ziren, ea 3 gogoratzen ditudan. Azkenekotik hasiko naiz, hartaz gogoratzen bai naiz. Elkarrizketak ez dira nireak, personaienak dira. Egitate realetatik abiatzen da filma, ez dago interbentziorik arte zuzendaritzari dagokionez, etxea dago nik hartu nuen bezala, ez dugu ezer pintatu, ez dugu ezer jarri edo kendu. Luis zaina da, eta egunero joaten da, eta horrela egoten da egunero, etxea. Pertsonaiak beren burua interpretatzen dute, antzazten dute, eta elkarrizketak beraienak dira. Apaizak esaten duenean, hemen denbora mantxo pasatzen da esaten duenean, pesaten nun, ara? Filmaren metaizkuntza ematen duenek. Uste dut esan niola, bueno, zaitezte eguraldiaz hitz egiten, ze eurila botatzekotan zegoen, eta orduan arkeologo batzuk zebiltzanan, eta aprobetxatu genuen haiek ere filmatzeko, eta hortik joan zen elkarrizketa, eta Mikel, apaiza, bueno, alako bilera, eliz bilera batean dago, eta ezinezkoa izan du etortzea, baina gero, muntaketa pesatzen duzunean, orduan egiten baita, hau bezalako film bat, sartzen duzu, leku batean pensatzen duzuna zentzu gehiago emango diola filmari, eta hildo hartan, bai, nolabaiteko sarrera moduan, sarrera papera egiten du, baina ez zegoen aurre ikusita, ez bai dago inongo elkarrizketa, aldez aurretik landua. Bigarren galdera, mesedez? Bai, argazta etxearen funtsa bilatzeko orduan, ze hortarako egin baitut filma, etxearen funtsa lortzeko, eta objekturik ez dagoenez, ez dago alako oroipen fisiko objektuala. Orduan, hasi nintzen, iruditzen zitzaidan, hormetako ez-etasun markak, margolanak bezala zirela, ez? Eta alako batean iritsi zitzaidan film bat, The Cassia, Bill Morrison Amerikarrarena, uste dut 2002koa dela, eta film oso garrantzitsua da, found footage-ezkoa, alegia aurkitutako materialaz filmak egitea, berkonposatuz. Eta funtsezko lana izan da film hori, eta ikusi nuen eta konturatu nintzen, alako irudi sinfonia bat dela. Eta konturatu nintzen, elkarriketa posible bat zegoela etxearen testurekin. Pentsatu nuen modu bat aurkitu behar nuela elkarrizketa sortzeko, orduan jo nintzen Euskal Filmotekara, eta ikusi nituen irudi zaharrenak, Euskal Filmaren irudi zaharrenak, hemen filmatu ziren lehenbiziko gauzak, eta aurkitu nituen Edurne Modista Bilbao izeneko filma, Telesforo Gil, da zuzendaria, eta lehenbiziko fikzioa da Euskal Zinemarena, eta bakarrik zatia geratzen dira, kopia galdu egin zulako. Beste film batzuk dira, antropologo batzuenak, Euskal Barandiaran eta Laburu apaizak, baina irudi gehienak hortik datoz. Eta pentsatu nuen, Euskal zinemako lehenbiziko irudiak etxearen oropenarekin nahastea eta ikustea ze elkarrizketa sorzitekeen. Azken batean niretzat film bat egitea da zubi batzuk eraikitzea. Zuzendariaren eta filmaren artean lehenik, eta gero filmaren eta ikusleen artean. Orduan nik egiten dudana da material bat bildu, batzuetan eraldatu, eta beste kasu batzutan, zahartu egin genuen filma, zahartze hori birsortzeko. Ez Euskal Filmotekan saiatzen dira alakorik gertatu ez dedin. Eta alako elkarrizketak, alako zubi batzuk eraikitzea osagai irudi horien artean, eta horrela egin da filma. Eta hirugarren galdera, argiztapenarena. Jim Ferrer da argazkilaritza zuzendaria oso ona, izugarrizko talentua duena, ez dut inoiz ezagutu bera bezalako argazkigintza zuzendaririk, gaina ofiziorik ez du. Kante Sosels egin zuen Albert Serrarena, eta
argazkiak oso onak. Orduan, hau zen barnealdeko berearen lehen filma. Herrieta egingo dit, baina dena argi naturala da. Orduan, zain egon behar genuen, argi egokiaren zain, etxean egon, eta noiz gustatzen zitzegun gehien argia, eta orduan filmatzen genuen, oso pazientzia handiko filma. Esan behar dut filma, 3 urtetan filmatu dela, aro desberdinetan, orduan talde txiki batekin etorri izan da, batzutan dago udazkeneko argia, beste batzutan udaberrikoa, zeren eta abiapuntuzaren estrategia zen denbora diruaren trukean eman. Orduan pentsatu genuen, nik denbora emango nion, baina materiala landu egin behar zen, eta esan genuen, talde murriz batekin egin behar da, ze bestela ezinezkoa da alako film bat egitea. Eta horrek ematen dizu askatasun kreatibo handia, malgutasun handia dagoelako. Arratsaldeon. Zorionak Luisi, antzezleari, ez dut iritzia emango errespetogatik, baina galdetu nahi nuen, ikusten ari naiz film desberdinak, beste zuria, eta badirudi proiektatzen dena dela disko gogorra. Orduan horrek formatu horrekin ze kostuak murrizten dira, edo gaurko pasea ezen zeluloidean, baizik eta halako disko gogor batean, nik ez dut ezagutzen terminologia, baina oso aurreratuan nonbait. Zer izten diozu proiektzio sistema horri etorkizunari begira? DCP du izena sistemak, eta filmak erakusteko etorkizuneko sistema izango da. Ni zeluloidearen zale izugarria naiz, eta ez dut inoiz bideoaz grabatu, ez baina ez gustura sentitzen medio horretan, bezeroek ez badiate uzten 35 mm ez dut filmatzen, baina hau bai, hau bideoan egin dut, eta pozik nago bideoan egin izana, zeren hor dagoen ekonomiak ahalbidetzen dit askatasunez lan egitea. Gainera, aitan, aldarrikatu egiten da 35 mm materiala, ikusten baita hor dagoela eta gainbeheran dagoela eta hiltzen ari dela, eta nik ez nuke hil nahi, ez hoxe. Baina garaiak halakoak dira. Orduan, haize erroten aurka, hain borrokan hastea, uste dut ez duela zentzu handirik. Zinemak ahalbidetu egin behar du, lehenik eta bigarrenik askatasunean egitea, eta bideoa onerako edo txarrerako bestelako medio bada, bestelako hizkuntza ahalbidetzen du, eta gainera aitak baditu ikusizko bertuteak, filma bideo moduan egin dugu, margolaritzan bezala, akrilikoan edo olioan, transparentzia batzuk akrilikoz egina izatea oso zaila da. Baina material bakoitzak, gai bakoitzak, bere aukera espresiboak ditu, eta gero kopien etorkizunari dagokionez. Bai, nik esplika dezake, hor paradoxa handia dagoela, ze sistema horretaz egin dugu filma, baina gero, nola Espainian denak ez duten sistema hori, kopiak egin beharko ditugu 35 mm-tan. Eta hori izango da film beraren beste irakurketa bat, zeren eta film batzuetan 35 mm kopia izango da, eta bertan ikusi ahal izango duzu, fokua ez hain ongi enfokatua eta gisa hartako gauzak. Baina niri gehiago gustatzen zai film hau bideoan proiektatuta, produzitzaileak ekoizleak utzi dit, 35 mm kopia dago eta bideoko, eta DCP-koa, eta nik eskatu nun DCP-a, eskatu nun, zeren eta bideorako dago argiztatuta, bideoz eginda dago, nik ez dut proposamen bat da, eta halakoa da. Nik askoz gehiago menderatzen dut 35 mm, baina bideoari esker askatasuna izan dut. Egungo egoeran, 35 mm-tan ezingo nuen askatasuna izango 3 urtetan, ezinezkoa. Galdera bat zegoen hor? Nik zorionak, nahi dizkizut, filma atera egiten delako normalean ikusten dugun film hortatik. Eta gainera, pixka bat ezagututa Luisen bagajea, nahiko arriskatu egiten dela
ekoizpenetan, zorionak eta jarrai dezala urte askotan. Nik Linea Recta ez duen ikusi, baina Daniel Vázquez Villamediana ezagutzen dut, eta ordu badakit ikutsi gora bera nondik doan. Eta argiztapenaren esan nahi nun, baina gero enkuadreak, margolanak ekarri dizkit gogora, eta ez dakit zuk lehen aipatu duzu, alako margolaritza bere zibatzen eukan gogoan, baina, bueno, Velázquez aipatu duzu, baina gero barrokoa esate baterako, ez? Eta gero gidoian aipatu duzu gauzak, pixkanaka irteten zijoa zela, baina nola beteko egitura pentsatu egongo da, ez? Eta argiarena nola izan da, sortuz joan zen, edo pentsatuta zen eukan hasieratik, horrela izango zela, edo sortuz joan zen, edo... Eta batez ere, hitz egin, mesedez, gehien harritu nauten bi estenak, alegia, umeen bizitaldia, eta gaztetxoen bizitaldia. Eta naturaltasuna filmatu nahi zenuen, ea benetan sartu eta ez eraman zuten edo. Bai, amairatik hasiko naiz, bai, pertsonaia guztiak errealak dira. Beren burua antzesten ari dira. Eta bersortu egiten dituzte egintza fikzionatuak, ez? Baina lapurren kasuan, 3 gazte dira, lapurretara sartu zianak, Luisek ondo daki, zepen ateak bortxatuta behartu zituen, gaina paloziak harrapatu zituen, baina, bueno, ez egiten nizu zendarian nintzenik, eta iragarkia jarri genuen, ia zeinek atea nahi zuen filmean, eta nire harridurako 3 gazte horiek atea ziren, eta nesatu dugu, baina hori lapurra dira, baina paiketaren zain daude, eta, bueno, interesgarria da, orduan jarri genituen, eta zer egin behar genuen, eta esan nien, bueno, sartu da nahi zorratu, ez, bueno, hautsi, baina, bueno, hori egin behar duzu, poliziarik ez, ez hau da kompromisoa, ez dioa poliziari deituko, eta jolas oso divertigarria ditu zitzaien, eta errealitarekiko kompromiso horrekin, hori baizen nire abia puntua, etorri ziren, atea puskatu, ia puskatuta zen, ate bera, esan nire, bueno, sartu zinetenean, nola sartu zineten, eta pegiratzen zineten. Polizia, uste zuten nik etxea alkilaratu nuela filmatzeko, Luis oso sarre zegoen, eta ikusten baitut akatu ingo ditut, eta ez, bai, akatu ingo ditut, eta esan nire, eta hala izan zen, hala sortu zen dena. Arkeologoena, prestatzen erginela filmaketa esan zidatea, arkeologo bada herrikoa zurekin zein nahi duna, eta ni ez dago beti herrian, eta etorri zitzaidan, eta haizu indusketa batzuk egin behar ditugula, uste dugu hemen ezurrak egon daitezkela, eta, bueno, balditza batekin filmatu egingo dugula, hori aurrekusi gabe zegoen, eta irakaslearena aurrekusita zegoen, esan nun, bueno, egiten badugu aurrak bertara sartzea eta ikustea etxea, bada etorkizunean errespetatu egingo dute etxea, eta bar. Eta gero hori birsortuz jungea, naturalismo batetik abiatuta, eta lortu dugu film bat naturalistaz dena, ipui bat da, baina hori izan erronka. Eta ez gidoirik ez zegoen, zer pentsatuta. Gauza bakarra zen, nola saiatuko nintzen oroipena bilatzen, eta Bill Morrisonen filma ikusi ondoren, nik artxibo irudia lortu nituen, baina lortu nituen ia amaieran. Eta ez nekien nola sartuko nituen, nola reukituko ziren filmean. Ze fizikoki ez neuzkan, ezin nituen manipulatu, ze baimenak eta lizentziak behar dira. Eta filmak eta, bueno, egunetik egunera, genbiltzan. Eta tratamendua zen, ikusten genuen inasketa egiten, bueno, filmatu egiten genuen, eta ongi atatzen zena, gordetzen genuen, eta gainontzeko agota, eta lan egiten genuen, niri asko gustatzen zen Robert Morrison, Amerikarra, arte plastikotan dabilena, eta hark senez lan egiten du, ez du inoiz plantatzen zer egingo duen. Hori asko gertatzen da, prozesu kreatibo ez industrialetan, Barcelonako ongi esplikatzen du, beak ere ez du jakiten zer pintatuko duen. Esaten du, behar izaten duela, ez daki zergatik, baina prozesu industrialak engarestiak izan da, orduan bere burua horrela antolatzen du, baina berdin antola lezake, alako ekoizle erdiero batekin, eta nik aste bete lehenago arte ez nekien
apaiza ateako zen edo, ez nintzen osartzen ari galdetzen, esaten nion, ez dauka presionarik, horretik ez nintzen osartu galdetzen, eskatzen, bueno, sagardoa asko edango dugu, eta ia baiezkoa ateatzen dudan, segur asko ezezko esango dit, eta pixka bat horrela zen. Baina gero irteten joan dira gauzak, Ni gauza batzuk ikusten ditun eta esaten nun, antzezlekin ez, hauek ez dira nireak, referentzia dut Velázquezenak, haizu, Velázquezarra da, eta, bueno, tira, beste batzuk ere badaude, aipatu direnak, dauden referentziak neure gain hartu ditut, baina ez gara haien bila joan. Kamererakin joaten ginen, nik kanpoko zuzendaritza, argazki dintza zuzendari bat nahi nuen, halako begirada birjin bat izateko etxearena. Eta konplizitate baten bila, gauza berriren bat aurkitzeko bezala, bestela dut zitzaidan gauza gastatu bezala izango zela. Hala ere, ni ez nator guztiz ados, ze esplikatzen duzun bezala, badirudi, ideia erabat improvisatua zela, eta enkuadrea dago matematikoki kalkulatuta. Sekuentzia bakoitza, fotograma bakoitzean, konposizio bat dago, naiz eta etxearen egiturak eta argi naturalaz izan, eta horiek dakartzate gogora, Rozkoren edo Tapiesen margolanak, eta hor izan da zorroztasuna filmaketan, ez da izan kamera jarri eta benga, ez, oso ongi plangintuta zegoen dena, ere artista plastikoa da, era berean, eta hori sortu da berak ezagutzen duen alorra delako, integratuta duelako, horregatik gauza batzuek Caravaggio, Rozko, Ribera edo Tapiesek ardezake. Gora behiratzen duenean, Riberaren santo bat ematen du. Ez du esan, bueno, Riberaren margolan nabartu eta reproduzitu ingo dut. Ez, baina ezagutzen du Caravaggioren edo Velázquezen edo Riberaren argiaren ezagupena, eta hori dago filmean. Bueno, improvisatua ez. Badago lantze bat, eguneroko lantze bat. Gauza filmatu ez zitzaigun gustatzen, orduan lan metodo horren arabera berriro filma genezakeen. Argi iztapena zela eta, beste egun batean filmatuko dugu, eta bilaketa bat zegoen lan oso batzutan orduak ematen genituen enkuadre baten bile. Gehiegi. Ekoizpen taldeak esaten zuen, trentxo bat ematen duzue, zoazte, ze filmatuko dugu gara? Ez genekien egunero ze argiztapen izango zen, ez egoen lan palangintza zehaz bat, bazegoen halako tratamendu bat, eguneroko gauza batzuk filmatu nahi ziren, fikzio batera iristeko, eta horrek elkarrizketa egin zezan hormetako irudiekin, 70 ordu filmatu genituen, Luisek ez du filma ikusi, baina elkarrizketa asko grabatu ziren. Gutun asko, nire iritzen zitzaidan konpromisua behar nuela errealitarekin, gero konturatu nintzen ez nuela hainbeste sartu behar gauza personaletan, nire familiaren kontua delako, baina azpimarratu nahi nuke bai, prozesua, prozesu industrial oizkoetatik aparte egin nahi nuen. Urbilago dagoena, arte plastikoen lan moldeetatik, zinema egiteko moldeetatik baino gauza, baina arrazoia zen ekonomizista eta ez kreatiboa nire ikuspegitik, baina kontzeptu industrial batetik abia zaitezke edo kontzeptu artesanal batetik, eta hau da artesanala, maila guztietan, filmaketa denboratik, filmaketa taldetik eta erabilitako tresnetara. Orduan gauza bat artesanala dagoenean, eskuz eginda egongo baliz bezala da, eta ez serian eginda, baina zinema gehiena tamalez industriala da. Baita zinema mota honetan ere, eta uste dut aldarrikatu behar dela, gisa honetako begirada jarraitzen duela existitzen, bere espazioa behar du, nik uste dut bete behar badela. Hurrengo galdera, zorionak filmagatik, eta gero, ekoizleari galdetu nahi diot, ze asko haitu dut zinemaldi honetan eta uste batzuetan. Zergatik ekoizle Espainiarrak gehiago kezkatzen diren erakundetatik hartutako diru laguntzez, filmaren errentagarritasunaz, baino, nik beti haitu izan dut hori,
Ez dakit beste ekoizleek zer egiten duten, hori haiei galdetu beharko diezu. Nik argi duena da zinema mota honen alde egin behar dudala, existitu behar dulako, beste begirada badelako, ez delako zinema hegemonikoa, eta esan behar dut, gero eta gehiago kostatzen zaidala, gizanotako proiektu bat aurrera atatzea, ze telebista publiko bat ez denean, beste batek egiten du huts, edo kultura ministerioak, edo Instituto Catalán de Industrias Culturales, nire kasuan, han bizi bainaiz, gero eta gehiago kostatzen da, sistemak lortzea gizanotako zinema ordaintzeko, edo finantzatzeko, hori da errealitatea, eta besteek zer egiten duten, beren eskubidea dute, beste beren proposamenak egiteko. Esan nezake bai, eta ez bakarrik Espainian, lehentasunan baten zaiola, operazioa errentabilizatzea eta diru atatzea. Hori beste proposamen bat da. Nire kasuan nik nahi ditut finantzatu urrengoa egin ahal izateko. Badakit zinema mota honekin ez duela dirurik irabaziko, baina bakoitzak egin dezala uste duena. Nik sinesten dena egiten dut, akito. Eta uste dut, dirua joan etorrian da bilela, baina beste zertarako ez duela balio. Orduan nahiago dut film batean sartu kontu korronte batean baino. Ez, nik dirua dana inbertitu egin dut, ezakit bi urte barru zinema egiten jarraitu izango dudan. Kaixo. Bi antzesleek Espainiara hitz egiten dute, jakin nahi nuke, ea euskera dakiten, edo aukera ote dagoen elkarrizketa horiek euskarazkoak izatea. Eta gero eszena batek atentzia eman dit, oso indartsu ere ditu zait, argiarena nola datorren, zainak aipatzen duena, pixkana datorrena, ez dakit foku bat dan, edo lampa bat, edo berezko argia, ez dakit. Orduan, nolakoa izan zen eszena zehatz horren filmaketa? Bueno, filmean pertsonaiei planteatu nien, normalean ez egiten duten hizkuntza erabiltzeko. Luis Pescador ez da euskalduna, eta Mikel Goenaga bai, apaiza bai. Orduan, beren artean Espainieraz jarduten dute, beste batzuk euskeraz. Beren artean bakoitza ohikoa duen hizkuntzan. Euskeraz mintzatzen zen, eta espainieraz. Hori izanko nire konpromisua, uste nuelako ala izan behar zuela. Errealitate batetik abiatu behar nuen, etxea horrela zegoen, eta inguruko errealitatea ere, jendea eta horrelakoa da. Hori da abia puntua. Uste dut elebiduna izatea film bat, gizarte elebidun batean guztiz normala dela. Ez luke, ez da bat ere harrigarria, espero dezagun onartua izatea estatuan ere, eta hartua izatea gauza natural bezala, gauza naturala da, eta ni Katalunian bizinez eta berdin gertatzen da. Estena harri dagokionez bai, estena bitxia da, hitz egin izan dugu, Luise kontatu izan dit, argien historiak eta sanon. Bueno, 2 minututan prestatzen da. Filmatutako azken estena izan zen, eta ia Luise kontatu beharko luke. Bai, berak esplika dezala. Bueno, egunon, nire eguneroko bizitzan oso bakarrik nago etxe hartan, eta orduan gauzak ikusten ditut, nire gauzak ditut, nire koloreak, eta ikusten ditut argiak eta itzalak, ez da erotuta nagoelako, Baina, halako batean, hori ikusten duzu, aipatu nion Jose Mareri, aipatu nion Mikel parrokoa izateaz gain, etengabe egoten gara elkarrekin, eta mintzatzen ditugu, hitz egiten dugu elkarrekin egunero, eta filmean ikusten diren gauza guztien niri gertatutakoak dira. Abenturak, lapurrak, eta ez behin, askotan, baizik. Ekintza vandalismoa, zenbait aldiz. Orduan nire lana hor izaten da ura zaintzea pixka bat, kontuan hartuta, jubilatuta nagoela, hori daukat nire hobi moduan, eta gustura nago. Argazkigintza asko gustatzen zait, eta nire argazkiak ditut, eta Jose Mareri kontatuz, bea baita etxe nagusia, eta forma eman ahal izan diogu honi, baina gainditu egin nau, nik oain arte egin dudana, eta hemen egotea zuekin hitz egiten, gainditu egiten nau.
Nola filmatu genuen estena, film antzesle jaioa da, nik oain aitortuko du, ez dakidakien. Estrategia desberdinak jarraitzen dituen, bat ez dira barkatzen, batzutan ikusten dituenean kameren aurrean esaten non. Bueno, ez hitz egin nik akzion esan arte, eta behin egon ginen urte bete filmatzen, ordu bete filmatzen, eta azkenean ez egiten zer egin, etxita zeuden, bosta jola zitzaien kamera, eta esan nuen. Tira, orain bai, hitz egin esan zen edaten hartaz, batzuetan horrela zen. Ez beti, baina egun hartaz gogoratzen zea, ez da? Bai. Gogorra ez zitzaidan ez uste, ordu bete hitz egin gabe eta ni izjarri joan naiz, Mikelek esaten zea, Luis Gizajoa oso iztuna da, eta, bota monosilaboak, ez? Horrela egiten genituen gauzak, eta, noiz edo noiz, normalean harrapatzen genituen separatuki. Gehiagi esaten badiezu zer alde zarrotik zer egin behar dan eta behar zu funtzionatzen. Batzutan probatu nuen eta zuen funtzionatu. Baina esan nun, esan izu, gogoratzen zer egun hartan nola esan zenean hildakoarena eta nola esango du, ez du sinestuko, honek ez baitu alako gauz ez sinesten, apaizen gauzak. Eta esatezun besteari itzengo ziola beste gauza batez, eta berak beste gauza batez kontatzen zion. Hitz egiten zion. Orduan, beren artean aizian izketan, filmatu aurretiko elkarrezketa, baliz bezala, eta artela freskura sortzen zen. Baina apaizaren tonu umore beltzezkoa, eta hildakoek entzuten dutela dioen hori, ni flipatuta bat horitzen, baina bai, eta hori astigarra gertatu zen, basarri batera eta ni kontatzen nuena. Hori egia da, hori basarri batean gertatu zen. Gorputzak zurrun daudenean mugimenduren bat gehatzen zaiela eta esan behar. Eta esan nire, baina kontatu zen hori mirari bat da. Alako partida bat zegoen zuen artean, bai. Galdera gehiago? Kaixo berriz. Berba da neure filma egin dut nik, baina nik ikusten dut oroipena lantzen duela iruditzen zait. Zainaren pertsonaia gogoratuz doa, bere gauzak, astiro, eta gero, bandaloen unean, esplikatu duzu, hori ohiko gauza izaten dela, baina nik ikusten nuen gaur egungo gazteak oroimenaz paso egiten dutela, ez dutela oroitu nahi, eta nahi duten gauza bakarra dela suntsitzea, eta beren parrandak montatzea, eta orduan jakin nahi nuen. Nik ikusi dudan filma alakoa den, edo hortik dikoan. Ez, errealarekin lan egiteko estrategia da, abiatzen zara datu errealitatik, baina gero eraiki egiten duzu fikzioa. Orduan, egitateak interpretatu egin daitezke fikzioaren barruan. Eszena batzuk beste batzuekin erlazioan jartzen dira, eta esan nahi bat beste hartzen dute. Baina, nire zineman, esplikatiboa zen zinema, eta hildo horretan, zubiak proposatzen ditut, ideia desberdinen artean, eta zabal ikusten ditut, gero ikusleak, bere konklusioa, bere ondorioak atea ditzan. Baina ongi iruditzen zait. Gainera, zeren, zuk ikusten duzun unean, zurea da filma, gustatuko zaizu edo ez, baina behar bada gustatuko zaizu, behar bada ez. Uste, antzezpen guztiak direla baliagarriak, eta nire asmoa da hori, bakoitzak bere ondorioak ditzala, bere bersioak atea ditzala filmarenak. Bai, jakin mina dut, zuzendari galdetu nion, zer pentsatu duzu egitea etxearekin? Galdera ona. Ez dakit telebista serie bat, edo teleserie bat, edo telesorta bat. Nik uste dut diru asko ateako dugula, eta orduan egin ahal izango dugula alako balneario Marion Baden antzekoa. Sexo Nueva York, edo Sexo Astigarraga. Ara, Luis, ez zitu, zauzen alderdi hortan.
Euskaldunen arima sexu lastigarraren bitartez. Bueno, barkatu, emakumezkoak ez dute izan etortzerik, baina etxea ez da erortzen, ze estalki osoa berritu dut, eta zimenduak onak ditu, ikusiko dugu. Ez dakit. Nik uste garrantzitsua dela, beak esorzizatu egin duela film honen bitartez, naiz eta personala den, esango dut, esorzizatu egin dituzu prozesuaren bitartez, gauza asko, zorrak, etxearekiko Euskal Herriaren metafora, baina hori ja eremu personalen sartzen da, eta beak esaten ez dut ez dut kontatuko. Ez, bakean geratzeko modu bat da etxearekin. Lan garrantzitsuak egin ditun pentsat gordetzeko erorez edin gauza materiala zen. Eta etxeak zerbait zorzi da, eta nik zerbait zornion etxeri, etxearen gora berengatik ez naizelako bertan bizi. Eta filma eginda nik uste dut etxeak asko ekarri eman didala, eta nik etxeari eman dio dela. Eta nik uste dut orain bakean gaudela. Beste galderaren bat, gorratzean. Zorionak filmagatik. Nirezat filmak irakurketa asko ditu eta horietako bat da, Luis ezagutzen baitut, eta filmean ikusten da, maitasun historio bat da Luisen eta etxearen artean. Hala ere, badago niretzat oharpen bat, behar bada Luis ez dator bat, baina etxe hortan sartu den jende asko, sartu izan da, lilura handia, fascinazio handia sentitzen zutelako etxearekiko, baina guretzat, niretzat esate baterako, beti esan dut, zeote zegoen hor barruan etxe hortan. Ni ez nahi sartu izan, nire lagunetako batzuk bai, ni astigarragako naiz, eta sartzen ziren nahin zuzenari, ikusteko zer zegoen. Eta adiskideari esaten nion, pena ematen ziala pixka bat ez, sartzen ziren guztiak ez zira lapurtzera sartzen, baizik eta ikustera, nik egun batean topatu nituen, ezakit topatu dizu, kontatu dizun, baina etxea erakutsi zidan, eta niretzat egun miresgarri izan zen. Bai, pentsatu izan dut askotan nik ere hortaz. Gertatzen da, lehen esan dudan bezala, filmaren abiapuntua zela zegoena, hau da, garrantzitsua da ez bilatzera jun, baizik eta aurkitzea, ez esatea behar dut hau adiraziko didan personai bat, ez, nik konpromiso bat neukan nire buruarekin, Luisekin asumitua, egingo genuela filma eskura zegoen materialarekin, orduan kartel bat jarri genuen kulturetxean, Estegarragako kulturetxean, eta aurkeztu zen jendearen artean, inork ezin zuen adieraziz kontatzen ari zaren hori, eta horrela gertatu zen, film osatu gabea da, ziur aski nik osatu gabe jotzen dut, baina atsegin zezkit gauza ez perfektoak. Gauza asko zeuden, egon beharko luketenak, behar bada etxean bizi izan den norbait egon beharko luke, baina gaur egun bertan bizi den etxeko nagusia zaina da, beak zaintzen du. Eta hori da filmean ikusten duzuna. Hala ere, nire esperientziaan sartu den. Jendea ez da sartu historia ikustea, sartu dira bandaloak bezala, eta dena austera kristalak, batzuk lau aldiz hautsi izan dira, eta nire bizitzan esperientzia horiek. Baina inor ez da elizara jun, beraz benetako bandaloak dira. Gero kanute batzuk erretzea ere sartzen ziren, eta guztia, eta nire zera gina zen, baina ez duzu kontatu Luis, egun batean deitu zen idan, bi neskato sartu dira, eta bi neskato ikusi nahi zutela etxea, eta baimen askatuz, ez osan nion, bai, erakutsi etxea. Eta bai, hurbiltzen da jendea, baina garai bandalikoa bizi dugu, baina hori beste gauza bada, eta hori Luisek sufritzen du, baina egia da, zu kontatu izan didazu, bai, batzutan handagoenean, ordosko ematen ditut, kakotik atera, eta hau zer da, eta jatetxe batetik, eta hau zer da,
kontatzen dide pixka bat etxearen historia, Astigarraren historia, batzuta gehiagi hitz egiten dut, behar bada, eta oso gustura sentitzen naiz, persona bati esplikatzen didanean, etxe hori, 11. mendetik datorrela, eta gizu hartako historiak. Baina gehienak dana austera sartu dira. Eta dana utzi duten horiek, nik ez dituen ezagutzen, baina haiek ni ezagutzen duten. Eta bertan zeudenean, bertan elkarrekin topatu, eta aizuta txakurremen daukazu, eta beraz ezagutzen duten oso ongi, zaintzen duten, bazekiten hori sartzen duten, zirteten, eta aprobetsatzen zuten sartzeko austera, gauzak austera. Oso ongi, eskerrik asko denoi.